Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Jambo, Nagoreta eta epunto. Gaurko nere, historiaren gure trapezista, historiaren gure txiribuelta andereak, triple mortala eginez, jaki bat eta violentzia, gerra, odola lotuko ditu, adibidez, izan ziteken, patata tortilla eta karlistaldiak, pasta eta mafia kalabresa, laranja eta laranja mekanikoa, edo intxaurra eta intxaurrondo. Baina ez dira hauek, ez, zuek zerekin lautuko zenukete gaztaina, naiz eta zaila duzuen asmatzea entzule maitiak. Ez du inork esaten ezer, beraz, Nagore. Bai, gure entzuleek ez dakit, baina argian, orain dela gutxi idatzi dut horri buruzko historiotxo bat, eta hor ikusten da gaztainekin lotuta dagona Israel dela. Ara, Bai. eta nola da, txiribuelta hori, a ber, nondik abiatzen da? Londresen abiatzen da, Beraz, beraz, gaztainak, Israel, eta Churchill bera ere sartuko dugu, hola, bai, txiribuelta honetan. dena bat. Bai, kontua da, Londresen, 1917ko azaroaren 2an, Arthur James Balfour Britania handiko kanpo harremanetarako idazkariak gutun bat idatzi ziola Lionel Walter Rothschild juduen harremanetarako juduen komunitateko buruzagiari, eta ARC Federazio Sionistari bidali zaion. Balfour adierazpena, nahiko ezaguna da, Bai. esan zitzaion idatzi horri, eta munduko potentzia batek juduek estatu bat osatzeko eskubidea zutela aitortzen zuen lehenengo keinutzat jotzen da. Bai. Gero ondoren Palestinan bukatuko zena, baina hasiera batean, inkluso sionistek beste lur batzuk aukeratu zituzten. Hori da. Etiopia, Argentina goaldeko Patagonia eta alakoak. Bai, baina garai hartan Palestina Britainiar protekturatua zenez, pues ez, Balfourren keinuak ez, pues eragin zuen hori. Eta lehenxeago, ez, adierazpen hori egin baino lehenago, Balfour Chaim Weizmann izeneko zientzialariarekin bildu omen zen, eta zenbaiten ustetan edo bilera horretan erein zen adierazpenaren hasia, eta berez horregon litzateke Israelgo estatuaren sorrearen hasia. Erein eta zia, Bai. Armani horren atzean atzematen da laborari izena duzula. Armani? Bai. Giorgio Hernani. Giorgio Hernani hori da. Bueno, nola da hori, ez? Weizmannek ze lotura dauka horrekin, eta gaztainekin. Kontua da, lehen mundu gerran, polbora mota berri bat nagusitu zela, kordita izenekoa. Potentzia handiagoa zuen, zehatzagoa zen, eta ez zuen kerik eragiten, eta beraz, adibidez, frankotiratzaileantzat, ez? Oso egokia zen, kerik ez botatzea. Eta, baina, azetona zen korditaren osagaietako bat, eta azetona ekoizteko metodoak oso zarkituak zeuden, gur asko eta alegin asko xautzen zen azetona egiten, eta horregatik, garai hartan, Britainia handiko munizioen ministro zen Winston Churchill,
kimikari judu gazte baten gana jo zuen, Churchillek, esan dugu bezala, Chaim Weizmann izenekoa, eta ark lortu zuena zen, artoa hartzituz azetona egitea, ez? Hori egiteko metodo bat garatu zuen, baina kontua da gerra ekonomian, azkenean hori, lehenengo mundu gerra betean zeuden, arto eskasia geroz eta larriagoa zen, eta gainera urpekari alemaniarrek arriskuan jartzen zuten, ez, AEB-tatik, estatu batuetatik zetorren arto hornidura, eta orduan Weizmannek egin zuen bere metodoa, ez, egokitu errazago eskura ziteken produktu autoktono bati aplikatuz. Zeri? Gaztainei. Gaztaina. Adore, little boy, tonight. To eat some chestnuts and celebrate that Christmas Eve is already coming. Getting all together once again. Everybody's smiling and laughing, having some fun and sharing love. Adore mutiletxera. Orduan, zer egin bertzuten, ez? Kordita, azetona eta beraz kordita ekoizteko, gaztaina bildu. Eta nork bilduko zituen gaztainak? Eskolako aurrei enkargatu zieten lan hori. Bai, bestela esan da, aurrak esplotatu zituzten, ez? Gaztainen hornidura bermatzeko. Baina gaztaina bilketak garraioak baino beto funtzionatzen zuen, garai hartan, eta tren-bagoietan hasi ziren, gaztainatonak pilatzen eta usteltzen, eta orduan kexak parlamentura iritsi ziren, ez? Azkenean gaztainak usteltzen ari zirela, eta baita ere aurren lanen lepo aberasten ari zirela batzuk ere, ez? Kexa horiek, salaketa horiek, ez zuten erantzunik izan, edo besan da, Churchillen erantzuna izan zuten, eta hori, Churchillek itxira zituen, gutxi gora bera esan da, helburuak bitartekoa justifikatzen zituela, eta helburua gerra irabazten lagunduko zuen, edo zer gauza egin zitekeela, ez? Tabako izena duen arrazista eta supremacista batetik ze espero desakegu ba. Hori da. Aurren esplotazioa zer da, ez? Hori da. Polbora eraginkor bat, ez? Lortzearen truke. Beraz, bai azetona eta beraz kordita ekoizteko funtsezkoa izan zen Weizmannen lana, eta eskerrona adierazteko Balfour idazkaria berarekin bildu omen zen. Eta bere laguntzaren ordainetan esan zion nahi zuena eskatu zezakeela, eta Weizmannek judutar estatu bat sortzeko eskatu omen zion. Hola, apal. Bai. Egia da, bilera horren frogarik ez dagoela, ez dakigu gertatu zen edo ez, eta ala izan da ere beste faktore askok eragina izango zuela Israelgo estatuaren sorreran. Gracias vida mía al enseñarme este lugar. Ay, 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 qué bonito este lugar. En Jerusalén yo bailaré. Oh amorcito en Jerusalén. Yo te amaré. Y ahora el pasito de bueno, gaztainak ez du kulparik. Ez du urrurik, eta gian alegato txiki bat egin genezake gaztainan alde, edo bintzat. Bai, gainarik uste eta besti hau ez, egokia dela ja Israel alde batera uzteko eta gaztainekin jarraitzeko. Egia da, milurtetan kontsumitu direla gaztainak, ez? Eurasia hegoaldean batez ere, historia aurretik hasita, ez? Komunitate ehiztari biltzaileek kontsumitu zituzten lehenik, eta gero duela 4.000 urtetik aurrera edo, propio lantzen hasi ziren gaztainondoak. Baina egia da, garai hortan nekazaritza garatu ala zerealak nagusitu zirela oinarrizko elikagai moduan, ez? Eta orduan gaztainak
hasi ziren erabiltzen zerealen ordezko moduan. Hau da, zereal usta kaskarrak zirenean edo zerealak ondo azten ez diren lekuetan, mendialdean, adibidez, edo erliebe malkartsuetan, orduan kontsumitzen ziren gaztainak. Eta adibidez, italiar agronomo batek hauxe idatzi zuen 1702an Toskanari buruz. Gaztainondoaren fruitua da bizirauteko ia elikagai bakarra gure mendialdeko biztanleentzat. Bizitza tristia, Bai. Neguan gaudenez, bueno, gaztaina errea gauza errea dira. Nesta esan behar dan, usaina zapore baina bea datela. Baina hortaz bakarrik bizitzean... Bai. Eta bitu Toskana gaur egun, Hori da, ardoa eta gazta. Bai, eta dena, hola, filme jankitan hor paradisu bezala agertzen dena. Eta. 18. mendearen hasiera bintzat, gaztainak. Gaztainak. Bai. Beste datu kurioso bat, gaztaina kristautasunaren hasieratan edo hasierako kristauentzat, gaztaina zen kastitatearen garbitasunaren simboloa. Eta orain ikusiko dugunez, aurrerago kristauentzat eta zehazki Eliza Katolikoaren buruentzat zen hainbeste. Amen. Kastitatearen simboloa. Amen datoz berriro ere gure lagunak. Kristo S.A. multinazionaleko jendia hoi legez gauza pervertitzera. Zer egin dute oraingoan ere gure gaztainarekin gaixuek? 1501 zehazki urriaren 30ean, hau da, Domu Santu bezperan, ez? Santu guztien egunaren bezperan. Gaztainen dantzaldia edo gaztainen oturuntza. Antolatu zuten Gaztaina jateko. Vatikanoko jauregi apostolikoan. Zeinek antolatu zuen? Diotenez, Alejandro Seigarren aita santuak, hau da, Rodrigo Borjak, eta bere seme ezagunak, Cesar Borjak, eta, bueno, norbaite pentsa dezake, ez, jatorrizko kristauen kastitatearen simboloari ohore egiteko antolatu zutela festa, dantzaldi... Norbaitek pentsa lezake, bai. Baina? Bueno, aita santuaren semea aipatu dugu. Bai. Garbi dago kastitatea etzela, ez, Alejandroren ezaugarri nabarmenena. Ez. Eta gehi izan zituen, Lucrezia Borja oso ezaguna da. Baina guztira, 9 ustet seme-alaba izan zituela, errekonozituak. Extraofizialki euskal ozen bat izan zituen. Jankoikoak ala nahi zuelako. Izango zen, bai. Hori... Igual uso asko ibiliko zen inguruietan, ez? Azken finean, afari edo dantzaldi edo, ez? Oturuntza deitzen diogun horri, baina azkenean zer izan zen, orgia bat, ez? Nola? Orgia. Igual orgia esan beharko nuke? Sexua ala sexua. Orgia ala orgia. Geologia, gilipollas ematen dia. Geologia, gilipollas ematen dia. Zeanari txelarrek Bilbon egun hartan. Betaurreko erosi zitun generalotikan. Tandoren euskal zaindi ondoko kiskelu tabernan. Bilera horretik geratu zian denak bazkaltzekotan. Geologia. Gaur fuerte gatoz, nahore. Wow. Kontua da, festa orgia honen berri eman zuena, ez, xehetasun guztia jaso zituena, Johannes Burchard alsaziarra izan zen, eta berazen garai hortan, Vatikanoko zeremonia maisua. Eta, badirudi, gomidatuek, bai, afaldu zutela, eta dantzan aritu zirela. Beraz, dantzaldi eta afari deitzea ere, ez da guztizokerra. Ez, hori bakarrik ordia. Hori da, kontua da, dantzaldia bukatu zenean, joko bat proposatu zutela. Esan behar dago, antolatzaileek 50 prostituta eraman zituztela festara. A ber. Antolatzaileek, hau da, aita santuak eta bere semeak. Prostituta katolikoak. Izango ziren, bai. Orduan, lurrera
gaztainak bota zituzten, eta ja ordurako prostitutak biluzi zeuden, eta hori, olako joko bat proposatu zuten, ez? Prostitutek lurrean bailauniko jarrita gaztainak bildu behar zituztela. Eta gonbidatuek prostitutekin haragizko bekatuak izaten alagindu behar zuten. Alegindu. Bai, zaila baliz bezala. Hori da. Jainkoa alde izan da. Prostitutak ziren. Eta gaina lauan kantzuden eta biluzik. Aha. Eta lortzen zutenek, Bai? saria jasoko zituzten, zapatak, zetazko tunikak, eta alako gauzak, bai. Zailago izango izateka adibidez, eta nire ustez hobea jokoa alderantziz izango balitz, ez? Gonbidatuak, ez? Erromako nobleak eta, ez? Belauniko jarri izan balituzte. Jartzea, karo. Erregutzeko. Bai, hortarako. Egia esan nahi, Borja Tarrengandik gehiago espero nuen, ez? Ostia, oin ondo pentsauta zuri entzun da, Borja Mari hain kontzeptu aktuala, agian horti dator? Bai, Borgia berez, ez, idazten da ere, baina hori italiera, ez, Borgia izango izateke. Borgia Mari. Eta baina jatorriz, ez, Alejandro Seigarrena, Xatibakoa zen, Valentzia, beraz, izan zeken. Borja da, katalanez jatorrizko izena. Baitu. Bai, kontua da hori, ni pixka bat decepziona nagola, ze azkenean gareko familiarik boteretsuenetakoa zen, baina baita ere ez gaiztakeriaren gailurtzat jotzen dira, ez, borjatarrak eta lizunkeriaren are bai, ez, eta orduan espero nuen depravazioaren artean sofistikazioa handiagoa, ez, eta ez alako joko, ez dakit, erraza eta kutra. Egun hortan ez zuten oso, ez, imaginazio aldetik nahiko... Bai. Ez, jainkoa lagun ez zuten. Kontua da, esan beharra dakagula ere bai, Burchard etzela bereziki Alejandroren aldekoa. Eta orduan, azkenean hori da, berea da orgia horri buruz daukagun referentzia bakarra, eta baita ere, askok egotzi izan diote, askok edo Eliza Katolikoak, nagusiki Borjatarren aurkako leyenda beltzari, ez? Esaten dute, adibidez, Aita Santuak berak etzuela antolatu, Cesarren ide izan zala, edota Lucrezia Borja alaba ere etzala anegon, eta bueno, azkenean, esan dugun bezala, kontua da Vatikanoak eta Vatikanoaren inguruko historialariek etengabe aipatzen dutela, ez? Eliza Katolikoaren eta Vatikanoaren aurkako legenda beltz hori, baina legenda beltza elikatu, sortu eta, ez? Eta hori, eta bultzatzen dutenak haiek direla, Aite Santuak, Vatikanoak. Orduan hori ere badago. Espainiako imperialismoaz gain, Eliza Katolikak ere bere burua zuritzeko asmatu lehen da beltzaren ipuina. Etzen nuen espero, ez? Ja, ez nuen hainbeste bestea ezaguna guaztan, baina, bai, ondo. Baina, bueno, gaztainak igual ja albo badera utziko ditugu, Bueno, baina Borjatarrak ez. Bitu. Eta zergatik, Borjatar bat gure artean dugulako. Gure artian, Bai, Euskal Herrian daukagu. gaztaina artian. Bai, eta gainera, festartako antolatzaile eta protagonista nagusietakoa, bai. Cesar. Zergatik, Cesar Borjak lotura estua izan zuelako Nafarroako erresumarekin. Hombre, 1981an Iruñeko gotzai izenatu zuten, aitak izenatu zuen. Meritu asko ez zituen egin, zen 16 urte zizkan. Honena dira. Jendea honena. Bai. Baina esan beharra dago, handik 7 urtera Eliza utzi zuela. Espertu zen. Ez, Carlota Albertekoarekin ezkontzeko. Behintzat, ez? Katolikoki. Bai, behintzat, utzi zuen gotzain, ez, kargua, eta... Senar kargura pasazan. Hori da. Eta gainera, senar eta koinatu, ze Joanes Hirugarrena Nafarroako erregearen arrebarekin ezkondu zen. Kontua da, aurreko urtean, aitak Vatikanoko armadaren buruzagi izendatu zuela, baina aita hil zutenean, 1503an, Pio Hirugarrenak atxilotu egin zuen Cesar, eta Pio Hirugarrenak oso hilabete gutxi iraun zuen karguan, eta
hiltzenean Julio Bigarrenak gaztelara bidali zuen. Bai. Cesar Borgia, han espetxean egon zen, Valladoliden, lortu zuen Valladolidetik ihes egitea, eta Sarri bat egin zuen? eta bai, hori da, eta ona etorri zen, Nafarroara. Baitu. Bai, Nafarroako erresumara, eta koinatuak Nafarroako armadaren buru izendatu zuen. Hola, Bai, bere Borgien gandik. hori da, nepotismo horik apenas ikusten da kasu hauetan, Ez, seguro ona izango zela, hor, espat arten. Bai, ez da egitu ona izango zen, kontua da, erresumaren aldeko borrokan hiltzela. Oh, Bai, gaztelarrek bianan zeukaten setioari aurre egin nahian, hil egin zuten, 31 urte zituela, 1503ko martxoaren 12an. beraz, esan genezake, horre guztiarekin, agian Cesar Borja, Cesar Borja, lehen euskal heroi putero independentista izan zela? Bai, neba duzu. Ikusi du baina gaztiltzala, Bai, ez? gaixoa. 31 urte, baina oso bizitza betea izan zuen. Eta Machiavellok, bere printzearen inspirazio gisa erabili zuela, bai, gure gudari, Joder. bai, gure defendatzailea. Borja Maria, tope. Baina, hil ondoren ere, ez zuen atsedenik hartu. A mi amigo Blanco Herrera le pagaron su salario y sin pensarlo 2 veces se fue para malgastarlo. Una semana de juerga y perdió el conocimiento. Como no volvió a su casa, todo lo dieron por muerto. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba tomando caño, lere, lere, lere. Bai, ez dakit pena handiz edo, baina ehortzi zuten Bianan bertan. Peretan diz. Hori da. Bianako Santa Maria Elizan ehortzi zuten, baina Eliza Katolikoak eskumikatu egin zuen aurrerago. Bera eta bere familia guztia, ez? Beste igual... Behin hasita. Bai, gaztainekin egindako joko horrengatik, ez? Ja. Eta orduan, eskumikatzea izaki bezala hartuta, 17. mendean, Kalahorrako gotzainak erabaki zuen bere gorpua, bere arrastoak, Elizatik ateratzea, eta bide publikoan, hau da, kalean, ehortzi omen zituzten. Antxe, Bai, kalian, hori da. Errepide erdin. 19. mendean, berriro atera omen zituzten, handik, atera bai ez, baina ez omen zituzten inora eraman. Orduan? Hangeatu ziren, berriro sartu, eta hangeatuko ziren 1934 arte. Orduan, Bianako udaletxera eraman zituzten, baina 1945an berriro atera zituzten. Orduan aprotxatu zuten arrastoen azterketa bat egiteko, eta ondoren berriro Santa Maria Elizara eraman zituzten, ez, bere gorpuzkinak, baina ez daude Eliza barruan ehortzita. Atrioan baizik. Eta ordutik ere, saiatu dira, batzuk eskatzen dute, ez, Elizan ehortzi dezaten, ez, berriro hasieran bezala, baina Elizako arduradunek esaten dute, ez. Ez da egoki iruditzen. Ez zaizki gaztainak gustatzen nonbait. Agian, Borjak lasaiago deskantzatuko luke errepide alboan dauden taberna horietako batean, bakizu neuzko argiak eta dazkatena. Argi gorriak eta. Bai, alakoak. Baina ondo pentsatuta ez. Elizan ere ez da leku txarra. Eliza putetxe badala sugeritzen ari zera. Ez dakit. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide. Argia, txikitik eragiten.